Atzar baletxarangak sekulako giroa ezarri du Irisarriko plazan igandeuntan. Aurten ere, arrakastatsua izan da Euskal Herria zuzenean festivala. 3 egunez, 2.000 pertsona hurbildu dira kontzertu, ikusgarri edota hitzaldian gozatzeko. Botzak itxia bai biziki. Eta ez forman egoitzen gira azken egunaren dako. Ikusten ditugu gazteriak, biziki gisakoak, zinez giro biziki hona da. Gazteak eta zaharrak ere! Musikaldetik aurten ere anistasuna ikusi da Gatibu, Zetak, Soulfly metal taldea eta hemen funk doinuak Afrika Bibang bizkaitar artistarekin. Eguraldi txarra zeuan hazikerian da pentsaten eban, inor ez da etorriko, euri isakin daolan, baina behitu, atara eguzkiza, jentia egon da, dantxaten, eta oso posideratu naz benetan, 27. edizio hau azkena zen Irisarrin, antolatzailek iragarri dute festivalak toki zaldatuko zuela helduden urtean. EHZ eta beti mugitu da, ari gira beti erronka berri batzuen txekatzen, festival horik garatzen, hor txekatzen una da zinez, Irisarriko kopia bizkat. 3 egunez bestalde 500 laguntzailea aldizkatu dira, dinamika kolektibo indartsu bat festivala biziarazteko.